Bueno, Bildu dal taldeak gaurko azaroak 25eko gaiaren inguruko adierazpen propioak egin nahi ditu. Entzun dugu adierazpen instituzionala eta adierazpen instituzional horrek koherentziari buruz hitz egiten zuen eta guk hori da koherentzia eskatu nahi dioguna udal gobernu honi. Gure ustez, udal gobernu honek ez dauka benetako konpromesua gai honi buruz ari garenean. Momentu honetan, indarkeria matxista berdintasun ezaren adierazpenik gordinena da gaurko gizarte honetan. Eta hori dela eta emakumeon burujabetza eta berdintasun politika eraginkorrak esartzea derrigorrezkoa, beharrezkoa dela pentsatzen dugu. Esaten dugunean, udal honek ez daukala lehentasun moduan politika hauek aurrera ateratzarena bi adibide garbi eman ditzazkegu. Lehendabizikoa, udal gobernu honek 2012. Urterako berdintasun sailari ematen dion aurrekontu kopurua. Aurrekontuaren 0,30 dago bideratua berdintasun politikei. Guretzako hori adibide garbi bat da. Eta bigarren adibide bat, Bizkaiko emakumeen asanbladak bere garaian egindako aldarrikapenari kasu ez egin izana. Gogoratuko duzuen moduan, Bizkaiko asanbladak plaza bati azaroako 25aren izena esartzea eskatu zion, udalak konpromesu bat hartu zuen bere gain martxoan eta ordundik konpromesu hori bete gabe dago. Bildu udal taldeak konpromesu honi aurre egiteko batzorde espezifiko bat eratzea eskatzen dugu. Batzorde espezifiko honetan emakume elkarteak eta elkarte feministak, gehi alderdi politiko guztiak ordezkatuak egon behar direla pentsatzen dugu. Eta batzorde espezifiko honetan behin betiko erabakia hartzea. Behin betiko erabaki hau hartzeari begira, funtsezkoa iruditzen zaigu Bizkaiko asanbladak egindako azkenengo proposamena. Non Lanajako Lanaja estazioko 25eko plaza deitzeko proposamen bezala. Bestalde batetik, Bildu udal taldeak deialdia egin nahi dio indarkeria matxistaren aurka dauden pertsona, gizon, emakume guztiei parte hartu dezaten gaurko egunean mugimendu feministak egindako deialdietan. Eta bereziki gaur arratsaldeko 8:00 Arriagako plazatik burutuko den manifestaldian parte hartu dezatela. Horre, bertara joateko deia luzatzen diegu Bilboko gizon eta emakume guztiei.